Zuk peña, zure memoriak idatzi dituzu liburu baten. Sebastianek irakurri du liburue, eta irutzen zaio memoriak peñanak ez diena, baizik eta bere bizitza dela liburu hortan kontatzen dena. Liburu handi bat idatzi egin dut, hori ez da nobedade, eta zuk berriz hartu mendezu, makina bat atsegabe, gezurra aldaba ni banintzela, hiru laun eskaren jabe. Liburu hori nerea da oso, zu deskuidatuta zaude, zu deskuidatuta zaude. Irakurrita neriatera, egin zaizkit koloreak, hainbat histori idazteko ere, zer nolako baloreak. Zeure buruai beste aitzakian, beti esken izloreak. Bai liburua zurea dugu, historioak nereak, historioak nereak. Nik zure lagun jarraitu nahi det, nik ez det nahi zure etsai, baina guztiak nereak dira, aletu itzatzu lasai. Txapela ere horraipatzen det, bera serretzeko gai. Belodromoan jantzi zenuen, eta neronek ere bai, eta neronek ere bai. Txapel kontua ipatu eta, sortuko estaba marmarrik. Peñak bersotan ezpaitu izan, Sebastianen indarrik. Belodromoko kontuak ere, bada zehaztu beharrik. Ni neuk txapela jantzi egin nuen, eta zuk jaso bakarrik, eta zuk jaso bakarrik. Gauzak argitu egin behar dira, edo akabo bestela. Nik ikusten det nerea ez dela, zure gogoko pastela. Nik liburuak honek kotxeak, aipatzen dudan bezela. Aztuta zaude zu Sebastian, saltzaile izan nintzela, saltzaile izan nintzela. Saltzaile da ta liburu txarrau, saldu nahi dio askori. Baina eskerrak ni ez naizela, honen zepoan erori. Irakurrita gezurretako, ez dakizen bat histori.
Itzala hundiko gizon omen da, nor sinistuko du hori, nor sinistuko du hori. Oain gontan ere ez dezu jarri, bate muturrak gozua, iruntzu zaio bestearen zat, jarri dedala lazua. Izugarria ez ote dugu, gure arteko kasua, buru handiko gizon zuzera, tani gizon burutsua, tani gizon burutsua. Idatzi dezu, irakurri det, horrekin nago penetan, eta badakizun eriburuz, jarduntzera la benetan, liburu txarra zertan nekatu, asko saltzeko planetan, hobezen duke zurtara bota, datorren San Juanetan, datorren San Juanetan. Zeika mika sortu daiteken, nere liburuarekin. Uste aldezu hainbestekoa, dedala hortik etekin. Ehunda mazazpi ipintzen ditut, hori jendeak bazekin. Zukaina saio egiten nitun, Andonie gainarekin, Andonie gainarekin. Ikamika hau bukatu behar, amaigabea bestela, berak badaki histori hori, benetakoa estela. Orain eganai jarri nahi dio, lekukotzaren papela. Etan gezurra haundituz doa, elur pelotak bezela, elur pelotak bezela.